Pantaila hau ikusi eta 5 segundotan zenbat puntu dauden asmatzea zaila da. Hala ere, guztiok gara gai gutxi gorabeherako hurbilketa egiteko. Baina nola egiten ditugu zenbakien bidezko hurbilketak? Hizkuntzak baute edo eraginik horretan. Galdera hori erantzun emateko ikerketa egiten ari da Alemaniako linguistika orokorreko zentroa. Europan ikertzen ibili ostean, aste honetan Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkean izan dira eta hainbat lagunek parte hartu dute. Kepa Korta hizkuntza eta komunikazio alorreko ikerlariak esperimentu honen arduradunekin kolaboratzen dihardu. Aztertzea jendeak nola erabiltzen dituen zenbakiak kopuruetara hurbiltzeko. Aproximazioko erabilera horiek nola erabiltzen dien aztertzea da burua. Stefan Isolt da ikerketaren arduradunetako bat. Euskal Herrian esperimentu hau egitea oso interesgarria dela uste du. Jendeak hurbilketak egiteko zein zenbaki erabiltzen dituen jakin nahi dugu, dio Soltek. Alemaniarrek eta ingelesek 10 multiploak erabiltzen dituzte kopuruetara hurbiltzeko. 10, 20, 30, 40, haientzat horiek dira zenbaki biribilak. Euskarak ordea sistema 20 erabiltzen du. Jakin nahi dugu horrek eraginik baute duen kopuruetara gerturaketak egitean. Soltek hasierako bere hipotesia egiaztatuko dela uste du. Goizegi da ondorio garbirik ateratzeko, baina orain arte ikusi dugunaren arabera, euskaldun batzuek joera erakutsi dute 20 eta 20en multiploak erabiltzeko. 20, 40, 60, 120, 140, eta ez horren beste 80 eta 70 eta holakoak. Horrek frogatzen du hizkuntzak baduela eraginik zenbakien hurbilketak egitean. 20, 70, 180, 120.